Arratsaldean, eta ongi etorri denari. Aitortuko zaituztet gaurkoa pentsatzen duna zela egun batzuk atzea. Nola ingo ikunik aurkezpenak diferente. Ena okurritu dozi. Aurritu nago bertxotan ikia, minainaz bertxolaia, orduan alperrikainaz. Poto ingo nuke, bata bestinatzeko. Bueno, arratsaldean, ongi etorri, Xaniste banetan gaude, ja ekonomia pasadugu eta berbukatzen din, zen nekature itenga, oire baki. Edaliak ez du barkatzen, eta nekature itenga. Baina, bueno, urteroko legez, abuztuan bostian, Arragoa auzoko aldeguna elkarteak antolatzen du gaztetxoen fandango eta harinari txapelketa. Aurtengoa 34garrena, badi aurte batzuk. Eta, bueno, hau hasi ginen urkabe betian iten genuen erromeri batekin, eta gaur bezala, egualdian ez digun normalin lagundu, egun kontatutan bakarrik lagundu digun, hoi hartzun gaudalak txokopolita eraiki zigun, beste gauza askotako eta guretzako ere bai. Egia da, pena dela, ze politia ditzake hau kanpunikia, kalinikia, jende gehion gana iristeko, eta pasaran ikusteko, pinon ezin da, goangoz ezin da. Gaztiak hor da bitzatxarangakin eta ez da batera garria. Orduan, 34garren aurten 7 bikote genitun izena eman da, baina zoritxarrez lesio bat arteko bikote batek ezin izan du bertan izan, alegia, 6 bikotekin ingo dugu. Hortxe zabete pres denak, ez da? Gai, parraiken arte. Hasiko naz aurkezpenak iken, hemen ezkerretara lartango txistulari taldia, eskerrik asko, etortzagatik. Txaldu zenetik eskatu! Hau sorpresa zarrapatu nantzen, baina etorri dorak. Epaimaikideak aurkeztuko ditut baita ere, han ezkerretik hasita, Endika Osa, Nerea Besga, Arantxa Garin eta Gorka Granado. Eta idazkari lanetan Ezik Iturri. Eta bikoteak, banan jungo geha aurkezten, eta beburuare aurkeztuko dute, dakiten bezain ongi, dantzan. Lehenengo bikotea, Egoa Etxeberria eta Aritza Txukarro Azpeitia eta Errezilik.
eskerrik asko. Bueno, adieraziko ditugu orain ja txapelketa hasiera eman bitarte mugikorrak itzalen dira. Zer sari izango dituzten dantzari hauek. Orduan, etortze utxagatik eta parte hartzea etortzeagatik, etortzen zaten txoko guztitatikan, bikote bakoitzak jasoko duia 60 euroko dieta. Eta gero txapeldunak jasoko dute, txapela, zapia eta hemen biztan dituzuten sari ez gain, 300 euroko saria, bigarrenak 150 eurokoa, hirugarrenak 100 eurokoa, eta gero jaskera ez dut esango politena, ze hori justo kontua da, zuen artean badugu hemen Oiartzungo dantzatatean joste lanetan ibiltzen den jostun bat, eta barre ibiltzen zaion jantzi politena, horrek ere saria izango du 80 eurokoa. Orduan, besterik gabe ja hasiera emango diogu txapelketari, lehenengo bikotia prest dago, eta aurrea, Egoa Etxeberria eta Aritz Atxukarro, Azpeitia eta Errezidu. Fandangua dantzatuko du, errondan ingo dute bikote guztiak, eta gero bigarren bueltan harina dantzatuko dute. Eta epaimaikideak kontuak izan dituzten bitartean, enaz hasiko hemen rollo pila sartzen, ze aspertu mozatuzten denak. Eta bigarren bikotiari deituko jogu, Irati Aranguren eta Beñan Mendizabal Azpeitiarrak, eta prest, Maialen Aranguren eta Aiara Ezan.
Bagoaz da, hirugarren bikoteakin. Aurrea Maialen Aranguren eta Aiara Ezama Azpeitiarrak eta prest Eleni Azpeitiarrak eta Aiara Ezama. Bagoaz ba, laugarren bikoteakin, Aurrea Helene Astiazaran eta Laiene Ezama Azpeitiarrak eta prest Jone Aguado eta Ibai Izagirre. Deituko dugu, bosgarren bikotia. June Aguado eta Ibai Izagirre Bilabona eta Seguratik. Eta prest, Naroa del Rio eta Aner Lasa.
Bueno, eta fandangoan erronda bukatzeko, deituko dugu azkeneko bikotia, Naroa del Rio eta Aner Lasa. Tolosa eta Zizituzi. Bueno, egin dute 6 bikoteek fandangoan erronda, orain jarraian arinak inaztuko geha, gogoratu ditugu laguntzaile ditugula Lartango txistulari laukotea, Euskal Dantzarien Biltzarran laguntzari ez dela posible izango txapelketa hau aurrera eramatea, eskerrik asko, Aldeguna elkarteko kideei ere. Eta Laizter, emango diogu, horrengo errondari hasiera, arina, ja, pentsatzen du dantzariak indarro horretiko zinaztela berriz, eta aurrera lehenengo bikotea, Egoa Etxeberria eta Aritza Txukarro Azpeitia eta Arrazpetik. Bengo ginak emino, bera gaztia izan eta abilidadia.
sufritzen ez inazten egia. Nire bai. Bueno, bagoaz. Bigarren saioakin, Irati Aranguren barkatu eta Beñat Mendizabal Azpeitiarrak. Aurea! Kontatuko nizkizuteke gauza pilo sensazioak eta aspertu nizkazte lorrati, no zizizirik, te kontatuko. Jo tempo asko ez du izaten, ze gauza bat nola, No, bueno, eskerrik asko fielak zazten oikei urtero tortzeagatik, Venga, guazen, hirugarren bikotiakin, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama, Azpeitiarrak eta prest, Helene Aztiazalan eta Laiene Ezama. Dantzaiak aldetzen dira, baina, inor animatuko balitz, gan beste ikusi honez, ikasi dikotzen duten. Egu aldenak atea zatetzen horreko gehiago dantzatzea.
Txistulaia joko dute, Zazpiterritan, ditu aprobetxatu dugu Aitor. Zazpiterritan, landetxen, dantza saioa, osak ez jon. Txendik, botea eta fugoian, eta... Venga, laugarren bikotea. Elene Astiazaga eta Laiene Ezama Azpeitiarrak eta prest, June Aguado eta Ibai Izagirre. Pentsatzen, hemen Azpeitiar asko ikusten dila, eta Oiartzunen edan zaila bat jugula, eta han parejakin berdin igual, festetan elitu, hemen parejakin, eta hola, Azpeitia eta Oiartzun. Eta hola pareja, ez da nire dira. Berzo ziberko benuke, gara bat igual ikentzen dago berriz, Nobagoaz bukatzen astea. Bukatzen astea. Bagoaz da, azken aurreko dantzatuko duten bikotearekin, June Aguado eta Ibai Izagirre Bilagona eta Seguratik. Eta prest,
Ez dute lan erresta, Epa hemen. Guke bat genuke dantzari egin sasoia. Baito minake, baina pasatzailu. Bueno, azkeneko bikotea. Harina dantzatzea datorren azken bikotea, Naroa del Rio eta Aner Lasa. Berriz ere dantzatzea deitu baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiet, inkluso ja elkartean izenean edo pertsonalkire bai, gazte hau denei, ze, oraindikan ere olako saioak iteko aukera ematen digutelako parte hartzea etortzen dielako. Eta, Euskal Dantzan baditugulako dantzariak, baina, olako jaietan eta data hauetan ez da erresa izaten bikoteak biltzea eta eskerrak eman, aurten ere etortzeagatik oi hartzuna bikote guzti hauei eta eskatu nahi zuet txalo bero. Euskal Herrian barrena, beraz ere eskerrik asko, hauek jazten dituzutelako, ensaiotara eraman, ekarri, prestatu eta ilusio guztia jartzen zutelako beraiek hau egin dezaten, eta guk ere aurrera eraman zagun olako txapelketa bat. Eta deituko ditugu lehenengo 3 bikoteak, epaimai kideak eta idazkaria kontuak ateratzen dituzten bitartean, beste fandangotxo bat. Eskainiko diguztu da beste fandangotxo bat gaztiak. Maravilla. Lehenengo 3 bikoteak, ja izenez deituko zaituzte. Tego, Aritz, Irati, Beñat, Maialen eta Aiara aurrea.
Erantzun bat. Prestantza dute. Samba. Claro, bestela itxuski gelditzen hau. Aurrea! Osake itxen pixkat, mesedez. Ba, listo. Nola esaten behar dira, la suerte ez da etxada. Hola. Honor bat nahi dudan zatea. Zuzunaiak azazitetan joni berdute. Oain dozte hemen, eta betera gero zazitetan kali. Ja, ze sari gamen duzuteko, ez? Egan azaziko hemen monologo bat ematen. Inongo necesidade gabe. Bueno, lehenengo deituko jut aldeguna elkarteko ordezkariren bat, mesedez. Alegia, lehendakari jamen alda. Poa etorri. Zino eroi gabe. Aldada, behitzat bai. Lehen etorri zaigu gura ekartzea eta ia ambulantzi eritu behar Oie, izan. esan berri. Esan hau, ez esan. Eta nahikoa nahi hori esatia, nisotatzeko. Ana Etxeberria, aldeguna elkarteko lehendakari. Udaleko ordezkari bada, edorta. Ez, aiako. Ze ongi, aiako. Ez que bezutan edorta eta zenuta. Paco Moreno, aldeguna elkarteko jai batzordeko kide. Gogoratuko ditu sariak, eta gogoratu nahi dizuet dantzariei, hau ez dela bukaerako epaia, baizik eta etortze hutxagatik ja, dieta bat jasoko zuten denak, deituko zaituzten dantzatu zuten ordenean, jasotzeko, gure eskerrona, hola, modu hortara ingo dugu, bale? Eta gero ja, sari banaketakin hasiko behar. Etortze hutxagatik 60 euro, eta gero txapeldunak, hemen dauden txapela, zapila eta bestelako trofeoaz gain, 300 euro, bigarrenak 150 euro, hirugarrenak 100 euro eta jazkera 80 euro.
eskerrak eman, Lartango txistulari taldeai, eskerrik asko. Eskerrik asko Gorka Granado, eskerrik asko Arantxa Garin, eskerrik asko Nerea Besga, eskerrik asko Endika Osa, eta eskerrik asko Esti Iturria. Eskerrik asko jaietan ere ekintza hau egiteko behar dugun laguntza guztia eskaintzeagatik. Eskerrik asko Aldeguna elkarteai, bertako jai batzordeko kide guztiei, iren den lan guztiagatik. Eta uste langile guztia hemengo ere baineko pazientzi badakazuten. Eskerrik asko dantzariei, familiei, eta ja, sari banaketak enazko gea. Bai. Bueno, etorri bikotea dantzatu zuten ordenean bietan bila. Abizenak ditut esango, bale? Izan ez detiko zaituzten ja. Egoa eta Aritz. Irati eta Beñat. Maialen eta Aiara. Elene eta Laiene. June eta Ibai. Eta Naroa eta Aner. Bale, oso argazki politia dago, binoan eskatuko zaituztegu bateatzeko eta jongo beha deitzen jak sariak, bestelako sariak emateko. Bueno, hasiko gea jazkera esan dut lehen ez da dotoreen, adenak etorri dira dotore, baina erabaki bat hartu behar da, eta hortako gusto kontua ere bada, baina badugu hemen aditu bat hortan. Eta arren erabakiz, gaur dotoreen etorritako bikotea, June Aguado eta Ibai Zamora. Eta eskerrik asko lan hortan haitu zeaten jostun eta laguntzaileai. Hirugarren saria. Elene Astiazaran eta Laiene Ezana Azpitiak. Zer loitxa argazkian ateatzea, hombre. Bigarren saria. Naroa del Rio eta Aner Laza Tolosa eta Zintuzki. Eta, nola da, 2026ko ze politia gelditzen den gaina,
2026ko Oiartzungo Txanistebanetako 34. Fandango Tarinaineko aurtengo txapeldunak June Aguado eta Ibai Zabine Dotore Zapila. Zorionak bikote. Bueno, eta... bai, bukatuzu. Eskerrik asko denai, eskerrik asko txistulari, epaimaikide, dantzarien biltzarra, zuei denai etortzeagatik, espero dugu datorren urtean ere hemen elkartuko gehala, okerrik ez baldin bada, eta bestela da, kanpuan espazio bat aurkitu dugulako egokia kalian iteko festa hau. Zorionak, bikote, eta behon daizuela.